Vale. Ba, ongi etorri, Martxel, ongi etorri, eta ikusiko gaituen oiei ere, ezta? Ueuk antolatu du halako liburu aurkezpen berezi honetara. Izan ere, aurkeztu nahi dugun liburua Martxel Aizpuruak idatzi duen Erleekin solasean da. Aurkeztu dezadan, lehen bizi Martxel, nori? Martxel Aizpurua Agirre Alegierra, biologoa, hiztegigile, errezale eta erlezaina da. Irakasle lanetan aritu zen, Donostiko Santo Tomas Lizeuan, baita ere lan egin zuen Uzeiren, hiztegigintzan, batez ere botanika eta zoologiari ataletan. Horretaz gain, horrekin batera aitzindaria izan zen, biologia euskaraz lantzen, eta UEUko naturzientzia saileko sortzaile eta dinamizatzaile nagusienetako badaukagu, beste batzurekin batera. Hainbat liburu ere idatzi ditu Martxelek, eta askena, esan bezala, UEUk argitaratu duen Erleekin solasean. Eta hain zuzen ere, horren inguruko galderak edo aurkezpena egin nahi dugu, aurkezpen honen bidez, eta, kaixo, Martxel, eta eskerrik asko elkarrizketa berezi honi baiezko emateagatik. Vale, arratsaldean. Besterik gabe, gaiari helduko diot, eta lehenik eta behin galdetu nahi dizut, nondik nora sortu zitzaizun liburu hau idazteko ideia, ezta? Ez dakit argiatik datorren, edo, zuk azalduko diguzu hobeto. Bai, orain dela 30 urte edo, argia astekarian idazten nuen, eta tarteka, idatzen dituen liburu honetako 3 atal izango liratekenak segida xamarren idatzi dituen. Baina ez dakit zergatik, idazteari utzi nion, eta orain dela 3 urte topatu nituen nire paper zaharren artean, artikulu haiek. Eta esan nuen, zergatik ez diot jarraipena emango. Eta horregatik, argiako haiek ere hemen txertatuta daude, horregatik, liburu hontan, hain zuzen, kazetaria da Argia Press agentziakoa. Orduan ere, argiaren erreferentzia eginez. Eta, hola pixkana osatu ditut, 15 elkarrizketa hauek, ez? Horrek esan nahi du, atzetikan, ez da, aspaldikoa dela erlearekiko eta bai divulgazioa eta bai ikerketa egiteko joera hori, ez da? Ni erletan hasi nintzen orain dela 40 urte, eta orain dela 35 urte edo ja profesionalki hasi nintzen. Eta, hortan ibili naiz, divulgazioa egiten, lanean, profesionalki, mundu hortan sartuta ibili naiz, 35 urte. Eta, zuk aipatu duzu dagoeneko ez Argia Press kazetari bat izango dela liburu honetan agertzen den, ez da, kontalaria, esango genezake, ez da, pixka bat. Hau da, pixkat, zuk azalpenean esaten duzun bezala, modu imaginarioa aukeratu duzu liburuari pixkat forma emateko, eta zergaitik aukeratu duzu forma hau, eta azaldu diguzu hobeto zertan datzan. Bai, ikusten da, ez da, liburua erleekin eta solasean, ez da, erleekin esan nahi du, erleen bizitza esplikatzen dela, nola egoala, eta solasean, erleekin solasean. Noski, erleak ez dute hitzik egiten, beraz, fikzioko giro bat sortu dut, ez da, alde batetik. Eta bestetik, baita ere estilo periodistikoa. Nolabait, egunkarietan egiten dian elkarrizketa horiek, ez? Estilo horta. Baina, kaso honetan, kazetaria da galdera egiten dituena, eta erleak dira, erantzunten dutenak, ez? Fikzioa da, baina erleen erantzunak realak dira. Esan nahi dut, erleak erantzuten ditu, beste galdera askotan xelebreei ez dakilako ezer, eta galdera erantzuten die, eta beraz erleak kontatzen du benetan bizitanak. Baina erle bakoitzak, erlamandoak, langileak, erreginak, bakoitzak bere ezagutzen duen zatia esplikatzen du, eta liburuaren bukaerako zatitxo horiekin osatzen da erlearen bizitza. Baina, zuk esan bezala, oinarri zientifikoa daukate, beraien erantzun horiek, ezta? Beraien ahotan jartzen dituzun
erantzun hoiek, eta zer dela eta bereziki zer egiten zitzaizun erakargarri modu honetara? Behar bada, modu divulgatiboagoa izango zelako, edo hobeto errezago ulertzeko, edo zer dela eta? Bueno, nik lehen baditute liburuak idatzita euskaraz erlei buruz, erlei bizitzai buruz, baina dira estiloa da zientifikoagoa, akademikoagoa, hasten da erleak zein zumena daukan, ze ikusten du, ze ez duen ikusten, eta hola, baina askotan pentsatzen da liburu horiek direla erlezainentzat, eta hola direla, ez? Kasu honetan, nahi nuenik irakurlego zabalago batea iristea, eta modu atsegin batean iristea. Eta horregatik, ez da, pixka modu divulgatiboagoa izan da. Bai, eta gainera, estilo hori, nik asko maite dut. Momentu honetan, egunkarietan lehendabizi irakurtzen ditut elkarrizketak. Hori asko dut. Eta bestalde, oso umetatik, hor, La Voz de Gipuzkoa irratian, baziran saio batzuk, bi albaiteren artean egiten zituztenak, albaitari bat egiten zuen baserritarraren papera, eta beste albaitariak egiten zuen albaitariaren papera. Jose Miguel baserritarra eta Don Antonio albaitaria. Eta, batek aldera egiten zituen, gehien bat, behi inguruan eta bar, eta ni baserriko semea naiz, eta txintik gabe entzute genuen irrati saio hori, ez? Eta bestalde, badira, euskal literaturan liburuak horrela egindakoak, ez? Adibidez, Peru Abarka, da, Maxu Joan eta Perun arteko elkarrizketa etengabea, liburu osoa. Eta Dibuazenen laborantzako liburua ere, horrela dago, egin da, aita semeen arteko solasaldiak dira, ez? Eta estilo hori gustatzen zait, arina delako, eta gure zehantan ere, gure liburu hontan ere, errez segitzen da elkarrizketa, ez? Umore puntu bat ere saiatu nahi sartzen, batez ere kazetariaren galderatan o erantzunetan da bar, ez? Behar bada, esaten nuen, behar bada bat baino gehiago, behar bada, ezagit, akademia, bakizu pixkat, asaldatu egin daitekelako mota honetako liburuekin, ez da? Zientzia ote den edo ez, baina, zu galde horretan, zientzia, baina modu divulgatiboan nahi izan duzu eskaini. Hoi da, bai. Hori da. Aipatu duzu dagoeneko, erleen ahotan jarri duzu, baina 15 elkarrizketetan dago antolatuta liburua. Bai, hori da. Pertsonaia desberdin edo papel desberdinak, ez da? Aipatu dituzu batzuk, horretaz hitz egin nahiko nuke, ez da? Zein elkarrizketatuko ditu kazetari horrek? Batetik, 15 elkarrizketa dira, eta hoitatik 12 dira erleekin egindakoak. Beste 2 landareekin, eta azkenekoa erlazain emakume batekin. Aurreneko erleen artekoak, nauski, bisita diferentea dira, juten da errauntzara bisitak egitea, eta han aurkitzen ditu gauza asko. Orduan, elkarrizketatzen du erregina pare bat aldiz, langileak ere elkarrizketatzen ditu, erlamandoak arrak ere tokatzen da gaina erreginak ernaltzera doazen momentua, eta haiek egiten da zankalatra hau, juten da, eta ikusten duz egiten duten erlamandoak mendian, elkarrizketatzen du erlauntzako arkitektoa, medikua, kontabilidad daramana, eta orduan, hoien bidez, jaketen ditu, batetik, zenbat milioi kalore polinizatzen diren, besteak esaten dio abaraska egiteko ze sistema erabiltzen duen, besteak segurtasun arduradunak egiten du, nola dagoen erlauntzaren defensa prestatua, eta, horko komentarioak edo iruzkinak hor daude, ezta. Gero, harritzen da, eta zalantza sortzen zaio, esaten diotelako erleak, loretara joaten direnean nektarra eta polena jasotzea, loreek harrera ona egiten dietela, ez? Nola leike lapurreta jun, ala pentsatzen du kazetariak, lapurreta zoazte eta
loreek harrera ona egiten dizuete, ez da posible. Eta orduan juten da, larraren gana, sasiaren gana, galdetzea, ze pasatzen da. Hori da, iturria kontrastatzera, ez da? Kontrastatzera. Eta arek propoliai buruz ez daki asko, eta arek bialtzen du makala zuaitzen gana, ez? Eta orduan elkarrizketatzen ditu bi landari horiek. Eta azkenik, oraindik badauzka kezka batzuk, ez ditu gauza batzuk, erleak ere esan diote ez dakit zer, nolabait ere gaixotasun batzuk golpetik desagertzen diela, eta hor zerbait badago, nik ondo ikusi ez detena, eta orduan juten da, Mikela errozainen gana, eta arek erakusten dizkio ze martingala erabiltzen dituen, erlearen senaz baliatuz, nola lortzen duen estia, edo polena, edo erregin jelea, edo nola kentzen dizkieten erleei, beren sena profitatuz, ez? Orduan ikuspegi desberdin horiek guztiek, ez da? Bai, eta horiek, puzzle horrei denak, osatzen du azkenean erleen mundu hori, ez? Hori da, bai, ondo josita, ez da? Dena bakoitza bata bestearekin. Honek adierazten du baita ere, irudimen asko behar dela baita ere zientzian eta divulgazioan, ez da? Garrantzitsua da behar bada beste gauza batzuk ere beste modu batetara ikustea edo eskaintzea baita ere jendeari. Bai, azkenean, eskolako sistema itxi hori, liburua kapituluka dihoaz, ez da? Eta oain ikustea, alde askotatik, fenomeno bera ikustea, alderdi askotatik, laguntzen du, evoluzioa buruz ikuspen bat eukitzea, nola landareak eta animaliak batera evoluzionatu dugun, alkarren gana katiatuz, nola gu jaten ditugun fruitu goxo horiek, landaren engainua diran guk hasiak zabaltzeko, eta, ze hortan, masa hortan, ore hortan, dago realidadea, ez da? Aipatu duzu lehenago, hasieran duela 40 bat urte edo, hasi zinala erleen mundura edo hurbiltzen, okerrez banago, eta beti behaien munduak harritu egin zaituela, esan izan duzu. Zergaitik egiten zaizu hain harrigarria erleen bizitza edo zerk ematen dizu atentzioa? Bueno, esan behar da, gure haziendatan, erlea dela basatiena, ezta? Guk ezin dugu erlea lepotik hartuta batetik beste eraman, eta orduan, erlauntza zabaltzen duzunean eta ikusten duzunean erlea ez dagoela ondo, edo zerbait ez dabilela ondo, egiten duzu zerbait, zu guztez bere sena bideratzeko, eta hurrengo joanaldian ikusten duzunean asmatu duzula, izugarrizko satisfazioa ematen du, ez? Da pixka bat ezkutuko animaliekin jokatzea, ez? Behi batago igual-iguala, orduan, ez dago misterio handiri, baina haiekin badago misterio hori, eta beti zabiltza nola bideratuko bere sena, eta orduan, bere sena bideratzeko, bere sena ezagutu egin behar duzu, eta beti zabiltza gauza berrik ikasi nahian, erlei buruz. Errazaina beti dabil zerbait ikasi nahian, ez? Eta orduan, bi errazain elkarrizketan hasten direnean elkarrekin, bukatu gabeko elkarrizketa da. Aipatu duzu orain, atentzio eman diren gauza bat, behiak eta gu berdin-berdina gara, eta erleak berriz oso desberdinak. Azaldu iguzu pixka bat, hau sakonago. Zertan gara konparaziorik? Gu eta behi bat, azkenean ez ematen dugu guk ere, jaten dugu toki beretik, arnasa hartzen dugu berdintxu, egia da haiek 4 urdail dituztela eta gu bakarra degula, baina mina daukena ostiko ematen dute, eta asarreta daunean, eta begietan jartzen dugu gaixo daola, edo, gu ez eraxetia, azkenean diferentzia hondik ez dago, baina erle bat, eta harrigarria egiten duena da, momentu honetan, adibidez, maiatzean, egon daitezke 50 buru errauntz batean, eta dana daude koordinatuak, dana daude alkarrekin lanean, eta
ondo konpontzen diela ematen du, eta orduan esaten dut, ze dira pentsatzen, ze egiten dute edo, nolakoa dira hauek, zergatik, nola konturatzen dira adibidez, erregina hil dela. Imaginatu, kaja ilun baten daude, zulo batean, arkaiz zulo batean sartu daude, ilunpean, eta konturatu egiten dira erregina hil dela. Baina nolatan enteratu dira telebistari gabe eta kazetaririk gabe. ilunpe hartan, da milan artean nola konturatu dira erregina hil dela, ez? Eta, claro, horiek, behin granja batean ez du sentidurik, zu badakizu ze pasatzen ari dan, baina han barruan gertatzen ari dan dinamika hori, erakargera egiten da, eta misteriosua bihurtzen du, berez, eta hala bihurtu izan du, eta gainera, aurreko Virgilio erromatarratik hasita, pentsatu da hor badagoela antolatzaile bat, errege bat, egon behar dula hor barruan, gizartean dagoen bezala, han ere errege bat egon bartzuela, ez? Axularrek ere bere gero liburuan esaten du badagoela erle bat, errege bat, ez? Esaten du, eta gaitz litzateke kontatzea nola gobernatzen diren erleak elkarren artean, eta nola duten bere erregea, eta obeditzen duten. Ez dakite nola, baina haiek ez duten saltzen hormonak, eta liburuan saltzen dira ze hormonak klase, eta hormonak nola bideratzen duen erreginaren hormonak langileak, eta hori ez zuten ezagutzen, baina esaten, hau, antolaketa hau, norbaitek bideratu behar du, ez? Eta gero, beranduago, konturatu zidan etzala erregea, ez dagoela erregerik, errauntzan, erregin, eme bat dela arrautza egiten dituena, dibuazanek esaten du, badela Andre bat arrautza egiten dituena, ez? Eta iparraldean erreginari ditzen dute Anderea. Eta, kontatu ziren gero emea zela, ez? Nola baitere arrautzak egiten zituena eta bakarra dena, eta bar, ez? Gauza asko txunditzen zaituztena. Horrek zeikusik ez dauka behiak dauden ikulu batekin, ez? Ez du zeikusirik, ez? Eta, gero eta gehiago entzuten da, edo, azken urte hauetan, ez da, erleen garrantzia, ez da, bai, naturan daukaten papera, baina oraindikan eduki beharko luketen begirunea badute erleek? Nik esango nuke teorian bai. Alegia, gaurko egunean inok ez du gaizki hitz egiten erlei buruz. Egia esan, nik ezagutu dudan nekazaritzako giroan beldurra gehiago dute erleari, zezenari baino. Erlea ez dute kontrolatzen, tradizio bate galdure egin zan baserritan, erleari buruzkoa, eta badago begirune hori, gure artean badago zaletasun bat, izugarria, profesionalak ez dira hainbeste, baina zaletasun asko dago, nik pentsatzen dut, momentu honetan pentsatzen dut, Euskal Herrian 4.000, 5.000 persona egongo direla erlea dauzkatenak, eta horrek mantentzen du erle kopurua, ze erle basati guztiak galduak dira, 1986an etorri zen akaro bat, Asiatik, Barroa izenekoa, eta Barroarek galdu ditu erle basati guztiak. Gu dauzkagun erleak dira erlazainak zaintzen dituenak bakarrik. Hoi bakarrik dauzkagu. Orduan, garrantzia da erle zaintza babesteko eta badago joera hori. Hori, esaten da teorian. Gero, gertatzen ari zaigu, Barroatik aparte, orain dela gutxi etorri zaigu baita ere Asiako listor beltza, eta hori kalte handi egiten ari da, baina badago ezkutuko kalte handi bat, eta da nekazaritzan, batez ere nekazaritzan, erabiltzen ari gean plagizidak. Herbizidak eta bar. Landareak sustraietik hartzen du plagizida hori, nektarrean
ere agertzen da plagizida hori, eta erleak nektarra eramaten duenean, bera intoxikatzen da. Eta askotan ez da hiltzen, baina galtzen da, desorientatzen da, eta galtzen da. Orduan, erle asko ari da galtzen, guk damakigun nekazaritza mota horrengatik, ez? Orduan, erlearen alde edo babestu behar bada, hasi beharko gineke nekazaritza ekologikoagoa egiten. Batez ere, plagizidan eta inguruan, ez? Ados. Bueltatu gaitezen liburura, izan ere, aipatu ditugu dagoeneko 15 elkarrizketa horiek, ikuspuntu desberdinak emango dizkigutenak jasotzen dituela, baina horretaz gain, beste gauza batzuk ere topatuko ditugu, ezta? Elkarrizketez gain, zer dago? Lehen esatea ahaztu gintzait, baina zean, liburuan, 81 argazki... Hori da, erakutsi gorago, bai. Goratxio, gorago. Hola? Hortxe, bai, pixkat? Hori da. Argazkiz beteta dago. Bai. Gorago, pixka bat gorago, Martxel? Hortxe. Hortxe, bai. Argazki beteta dago liburua, 81 argazkita gehiago daude. Bai. Eta orduan, irakurketa erresten da, eta han ikusiz, gauzak, errestago bihurtzen dira. Hortik aparte, elkarrizketa hotatik aparte, dator gero euskeraz erlez edo erlezaintzaz idatzi diran liburu guztiaren zerrenda. Esan behar da, hortan, sartu ditudala euskeraz nik ezagutzen ditudan liburu guztiak. Euskerazko liburu guztiak. Eta edo liburu baten barruan kapitulo bat, atal bat euskeraz dutena. Euskeraz dutena edo erleaz dutena, ez? Orduan, zer gertatzen da, baditugu liburu oso zarrak, adibidez, lehenengo erlazaintzako liburua 1827koa da, Joaquin Santa Barbarana, erle gobernatzaileen gidaria edo erleak gobernatzeko modua. Zen bur polita. Orduan, hori da lehenengo liburua ezagutzen duguna, eta gaurkotaraino hor daude. Ez ditu sartu 40 urte hauetan argitaratu ditugun artikulo pilo bat. Hada, 100 artikulu dira argitatu direnak egunkarietan, astekari, euskaraz nahi dute. Egin ditugun dokumentalak, bideoak, hori denak ez ditu sartu, eunen baten beste norbaitek sartuko ditu. Hemen sartu ditu bakarrik liburuak. Eta ondoren, dator glosario bat, 20 bat horrikoa, glosario hortan zer dago? Badaude, 100 konzeptu, fikzioko elkarrizketa horietan agertzen diran zenbait gauza, modu zientifikoagoan edo fikziori gabe esplikatuz pixka bat haien osagarri bezala. Han ikusten balin badu, erleak kazetaria erlauntza ailatzen danean antenakin ukitzen dutela, jakin nahi balin badu antenatan zer duten, joan daiteke glosariora, eta han usaimenean, ikusi, antenatan dutela usaimena. Eta han ikusten balin badu, erregina jeleaz hitz egiten dela, erregina jeleaz gehiago jakin nahi badu, dauka erregina jeleaz, halako oso laburra, 10 lerro, 15 lerroko esplikazio txiki bat. Orduan, da pixka bat, fikzioko elkarrizketa hoien osagarriko 100 konzeptu daude, landuta, askotan terminologiare behar bat ez du ezautzen, erladia eta erlauntza, eta gauza horiek, eta hori zer dan, han esplikatzen du, ez? Primeran. Horrekatzeko, ez da, osatzeko bata bestea osatzeko. Osatzeko bat bestea osatzeko. Ez da liburu handia, eskin batean 140 horri dira. Orduan, da liburu txiki xamar bat, eta, nik uste dut, arratsalde batean, rau batean, irakurtzeko da. Hori da. Eta, dauneko esan dut, ez da, divulgazioa, harina, arratsalde batean irakurtzen modukoa, baina norentzat pentsatu zenuen, norentzako liburua da, edo zein daukazu burua, edo adibiderik ematerik bai? Eskoletan, edo zeinentzat, zalentzat? Nik aurrena liburu idatzi nuen,
eta gero pentsatu nuen, norentzat izan ziteke. Zuretzat. Ni lehendabizi inuen sortu liburua. Eta gero esan du, bueno, hau nori emango nioke, ez? Eta orduan, alde batetik, nik uste dut, ikasgelan, eskoletan, 12-14 urtekoentzat oso paper polita izango litzakela, ikasle bat kazetariaren paperean jarri, beste bat erlearen paperean jarri, eta ben arteko elkarrizketa, irakaslearen laguntzaz, realidade bat, insektuen, azken batean erleak ere insektua dira, insektuen berri ikusteko, ez? Nekazaritza eskoletan ere bai, eta nik uste dut erlazainentzat ere bai. Erlazainak, erlazaintzako lehenengo liburuan esaten bezala, erleak gobernatzen, badaki. Erlazainak badaki erleak gobernatzen. Baina, xehetasun asko, ñabardura asko ez dakizki. Ez daki erleak ahotik ez dutela arnasa hartzen. Pentsatzen du ahotik hartuko dutela, baina ez dute ahotik hartzen. Edo paparoa, olioak bezala, lepoaren segidan daukatela. Ez daukatean, eta han ikusten du, marrazkian ikusiko du paparoa nun daukaten. Eta horrelako xehetasunak, erlazainak ere, nik uste gustora irakurriko dituela. Eta gainera, kazetariaren galdera xelebreak, han egiten dituen galdera xelebreak, erlazainak esango du, niri ere zenbat aldiz galdetu dizkiaten horrelako galderak, zenbat aldiz egin dizkiaten horrelako galdera tontuak, ez da? Eta, nik uste dut, erlazainak ere gustora irakurriko dituela, eta edozein personak liburu irakurri ondoren esango du, hola dator orduan jelea, hau da, jelea, erregina jelea esateana, hola sortzen da, eta gatuko zaizkio zerbait, eta erle bizitzaz zerbait gatuko zaio, eta nik uste dut, disfrutatzeko liburua dela. Bira, justu horri helduta, orain jendea dagoeneko zu entzuten zaitu denean gogoa sartuko zaio irakurketa hori egiteko, eta liburu horiren nun topature esan beharko dugu, ezta? Liburu hori normala izango litzake, liburu dendatan egotea, ezta? Batetik hori, baina guain pandemia honen justu sarreran hasi ginenean, itxialdi honetan hasi ginenean argitatu zen, lehentxo argitatu zen liburua, eta beraz, liburu dendatan momentu ezin daiteke erosi, baina online erosi daiteke. Orduan, egin behar duna da, onlineen ordenadorean sartu ueu.eus/denda, eta beste online saltzen diran beste gauza bezala, han bideratuko du, bere prezioa, eta dauka, 2 edizio daude. Paperezkoa, alegia, hau, paperezko liburu hau, Gorago erakutsi, luzimendurako, hola, hau da paperezkoa, eta baino badago edizio digitala ere, orduan edizio digitala merkeagoa da, eta jendea ohituta dago ordena horrez irakurtzen, hortan, ueu.eus/dendan, aurkituko du aukera hori, baita ere, edizio digitala nahi balin badu hartu, erosteko. Hori da, eskuragarri. Usten dut, okerrez banago, 8 eurotan edo usten dut PDF-a lortu daitekela, beraz nik usten dut, poltsiko askotarako behintzat eskuratzeko modukoa izango dela. Eta itxialdi honetan, etxera tortzen dan goza bat, ez? Hori da. Martxel, plazera izan da, zure azalpenak entzutea, dagoeneko ia ordu erdi ere egin zaigu, ez du ematen, baina horrela pasatzen da denbora, gustora gaudenean. Esan dizut, errazainakin luze joten dela. Hori da. Ziur nago bati baino gehiago gogoa sartu zaiola dagoeneko, irakurtzeko, badaki non eskuratu, eta, eskerrik asko, mila esker, gurekin egoteagatik, eta laster arte, eskerrik asko. Aio, urrun arte. Ondo segi.